Eurokoan arrazoie da, 29 dauen greba orokorra, danonak izuenez, eta, Gontxon Basarazek azalduko dugu grebako arrazoiak. Bale, egun ondan hoi. Egun batzuk eskaz geratzen dira greba orokorrera. Eta aldez aurretik, ela sindikatuak adierazpen hauek egingo ditu. Rajoyren gobernuak 2012ko otsailaren 11an eta dekretu bidez erreforma bigogitza onetzi du, lanarena eta negoziazio kolektiboarena. Ez dago zalantzerik, oraingo hau lan erreformarik gogorrenetarikoa dela. Aurrerantzean, lantokietako lan baldintzak erabakitzeko ahalmen osoa enpresarian eskuan geratu delako. Erreforma guztiz antidemokratikoa izan da. Gogoan eduki, hau ez dela ekintza bakar bat izan. Zapatero, kasi eta orain arte, erreforma eta murrizketa prozesu etengabea izan dugu. Eta ibilbide horretan, oraingoa, azken pausua izan da.